Larriena da ordean Euskal Herriaren izena erabili nahi izan dela Kataluniaren etorkizuna oztopatzeko. Euskal eredua omen dena erabili nahi izan dutela Kataluniaren askatasun egarria itotzeko. Eta horregatik etzaile gustatzen esatea Peperen sostengu bihurtu direla, Peperen sozio direla, Peperen gobernuak egiten duena babesten dutela. Horregatik, hain zuzen ere, gustatzen etzaielako katramilatu nahi gaituzte hainbat eta hainbat eztabaida faltsutan, baina ez utzi eztabaida hauetan katramilatzen. Har dezagun Kataluniako eredua, behin eta berriro jasan dituzte halakoak, behin eta berriro saiatu dira katalanak honetan katramilatzen, baina lortu dute, aurrera doaz eta oso gertu daude. Kataluniako Errepublika gero eta gertuago dago, eta Kataluniako Errepublika hurbiltzen den neurrian Euskal Errepublika ere gertuago dago. Aldiz, Kataluniaren askatasuna urruntzen balin bada, gure askatasuna ere urrundu egingo da. Beraz, asko jokatzen ari gara partida honetan. Euskal Herriak asko jokatzen du partida honetan. Eta Kataluniari bizkarra emanda eta kopetilun agertzen direnen aurrean, eutsi dezaiogun guk tinko askatasunaren aldeko borrokari. Borroka honetan gu ere katalanak gara. Eta Luis Llachek zioen bezala, usteltzen hasia dago. Zuk bultza gogor hortik eta bultzatuko dugu guk gogor hemendik. Eta ikusiko duzue, laster eroriko da. Nosaltres som també catalans i catalanes. Visca la República Catalana. Gora Euskal Herria Librea, ta ongi pasa festak. Inde